lehenbizi zorionak, zer suposatzen du hau zuentzako? Mila esker, niretzako oso harro sentitzeko momentu bat, ezta? Azkenean, nire ustez jolastu du bi partida ona, bi selekzio ona eduki dugu gure aurkarikoak, eta nire ustez oso ondo sentitzeko momentu bat, ezta? Maila polita erakusteaz gain, gainera irabazi ere, eta hori ere beti da plus bat, ez? Bai, azkenean badakizu, jolasten dugu edo prestatzen dugu gauzak, hori irabazteko azkenean, ezta? Eta nire ustez jokalari guztia jolastu dute, hori ere guretzako izan da oso garrantzitsua, eta azkenean hori lortu dugu, ezta? Esaten zuten jokalariek igual 3 urte, 4 urte jokatu gabe, egon gabe, denbora asko dela, helburua igual urtero jokatzea dela, ezta? Bai, oso zaila da, azkenean, beste selekzioak ofizialak dira, daukate urtean zehar partida batzuk, konzentrazioak eta guztiz, eta gu azkenean, hori, 2-3 egunetan prestatzeko gauza bat, nahiko zaila da, eta, zaila bai, baina ondo atera da, ezta?